Kaixo, Asier! Kaixo, Jen, zemuz? Ondo eta zu? Oso ondo aspaldiko, Apaldeko ezagutzen gara. Ezagutzen gara, ja, duela urte pila bat. Gonka. Esan. Gonkala, nik uste izan zara amazazpigarren denboraldea. Bai, Bai. Amazazpigarren denboraldean egon nintzen, baina uste dut, hasi hola Kevin bezala, sartu nintzela 16garren denboraldi bukaera, bost edo lako zerbait. Eta, baina gu ikusi ginen, ziur aski elkartuko ginen amazazpi denboraldean, eta ez behin bakarrik, Gehiago, Askotan atea zehazu ere. Asiertainik ezagutzen gara. Aspalditik, bai. Asier, jumaitezte altzeaka, nolatan aktobera. Bale, bira, nik uste txiki, oso txikian nintzenetik beti gustatu zait, antzerkitxoak egitea, igual lehenengo etxean, gurasoei, arrebarekin, eta hola. Eta hortik pixkabatera, ja 9 urte nituenean, nik Zurriola Zurriola ikastolan ikasi nuen, eta nik 9 urte nituenean ikusi nuen aukera, extraeskolar bezala antzerkia egiteko edo bazegoela, aktibitate hori, eta kontatu nintzen probatzeko. Eta izugarri gustatu zitzaidan, eta ordutik aurrera ez gelditu egia esan, beti egon naiz kurtsoren bat egiten, eta azkeneko urteetan lanean ere lortu dut, ontara ikatzea. Osako ezagutuko zenituen Lobato Mauleo eta horian amarituen. Bai. Zurriola ikastolan. Zurriola, hori da, Zurriola ikastolan gu gurutzatzen ginen, baina nola ez ginen maila bigualekoa. Oiana pixka zarragoa, Loreto pixka gazteagoa. Ez ginen koinziditzen, ez ginen erlazionatzen ikastolan, baina gero kriston zorte aukidet eta beraiekin lan egin nahi izan dut, ze kriston aktoreak dira. Musu bat bire. Eta beste guztiei ere bai. Oda. Eta ni daukazugu erreferentzia Gonkala baino lehen pelikula bat La Máquina de Pintar Nubes. Bai. Eta horre Loretorekin zituen nun. Bai. Eta zenun. Oso polita izan zen, oso pelikula berezia da, oso imaginaldetik oso berezia, oso polita. Kariño handiarekin goratzen dut, ze gaina hori izan zen ere 3. filman, ere 3. pelikula, baina ez da zerbait berezia dauka pelikula, bai historialdetik, bai jendealdetik, nola sortu zen pelikula, zein zeuden, bai Patxotegiria, bai Aitor Mazo, mendik musu handi bat, familia guztiari. Lande Rotaola. Ez da berkatu? Lande Rotaolaren lehenengo pelikula izan zen, eta hortik ja ez da gelditu, eta merezita gaina. Apa Lande. Lander, Leicester hemen ikusi nahi zaitugu, Hola, pendiente dakate. Bai, oso ondo. Nik ere presionatuko den pixka bat. Hola. Bueno, la máquina de pintar nubes baino lehen esan dezu bi pelikula. Guizen duela zein. Lehenengoa izan zen Eskizo, 2005an, eta beste izan zen La Casa de mi Padre. Eta hori izan zen 2007an olako zerbait. Zerbaitxonea egitezen du zene ikusita dakar pelikula hor. La Casa de mi Padre, hor zan, kuadrillako gazteetako bat. Musika bat da, eta... Eta ero autobus batekin ere zerbait gertatzen da, ikusita baldin badaukazu gogoratuko zea estena hortaz autobus batekin, eta Zemur pelikula hauetan zenini ikargarri gustatu
Bai, oso ondo, nik asko disfrutatzen dut beti lanekin, bai antzerkian, bai telebistan, bai zinean, dene dute zerbait berezia, baina hori ez, nola lehen galetu dazun, La Máquina de Pintar bereziki polita izan zen, horregatik aipatu hori berezi bezala, baina denak gustatu zaizkit asko, esperientzia zoragarriak izaten dira, lan asko, ordu asko, baina, bueno, lanaren parte da, gero ahalik eta txukunen, ahalik eta hoberen atera alitzateko, ez da? Bueno, Gonkala, zemuz Gonkala. Nik oso ondo pasatzen nuen, nik asko disfrutatzen nuen, gainean ere pertsonaia Kevin, jendeari ematen du gustatzen zitzaiola, eta nahiko libre uzten zidaten, ia, komila askoren artean, nolabait nahi nuena egiteko edo proposamenak egiteko, bai taberna barruan, nola mugitu, hitzak gidoi bat dago, eta hori jarraitu behar da, beti. Baina bestela, besolako txistere bat sartu edo hitzen bat edo, hori askotan uzten ziaten, así que asko disfrutatzen nuen. Zepagatu moltatzen dut, kepeneke zerbitza burumako penuak begiago gata. Hori askotan gertatu zitzaion, ez? Pixkat, hori gauza saltxa askotan sartzen zen, laguntzeko nahian, lagunei laguntzeko nahian, azkenean berari gertatzen zitezkion gauza batzuk, baina oso interesgarria, oso polita, oso pertsonai polita izan zen, oso ondo sortu zen, eta horrek aukera asko ematen dizu aktore bezala gehiago disfrutatzeko. Eta lan handia, ez? Bai, batez ere ez dakite, bai, lana azkenean beti dago, ez? Pertsonaia prestatu, pertsonaia testuak ikasi, pentsatu nola esan, zeza berdina, oso pozik egon zaitezke, baina igual badaukazu zerbait personaje hitz egiten nahi zeran personaia horrekin, eta horren igual ez zentzeain alaia, hain handiego, matiz txiki batzuk edo erabiltzea, eta horrek aukera hori ematen du beti, ez? Eta serie batean nola den hain egunerokoa, hain beste ordu grabatu behar diren egunean, ia kapitulo oso bat grabatzen zen eguneko, azkenan errestasun bat hartzen duzu eta lortzen duzu nolabait, ezakitzen hitza esakten, baina entrenamendu antzeko zenbat eta gehiago egin, errexago egiten dituzu gauza, baina lan asko dago. Eta azkenean agurtzen duzu profesionala horretiko kontrol bat. Hori da, azken finean, gainera pertsonai guztiak diferenteak dira. Orduan, hala ere, nezka aktorea berdina izan, nolabait, beti saiatzen zera bilatzen personaje bakoitzarekin zerbait diferentea. Ez esateko, orain ari da egiten, lehen Kevinin egiten zuna, edo, orain ari da egiten, ez. Askotan, ezinezkoa da, erabat diferentea izatea, esan dean bezala hori aktorea zuzea eta pertsona zuzea, eta azkenean zuzea aktuatzen duena, orduan, berdintasun batzuk beti daude. Baina honek profesionek ematen duzu aukera hori ez, ahalik eta baniko ondiena edo lortzeko personaje diferenteak edo egin ahal izateko. Gogoratzen zera, hola, eszena, Gonkalako eszena, igual oso zaila egitea tokatu zitzaizuna. Zaila, oraintxe bertan hola zaila bezala ez daukat gogoan, baina badago bat, estena bat, ezakitzen bagarren denboraldia zen, igual 16 o 17 denboraldian, gaina aipatu duzun bezala, nolabait familia edo anai-arreba ordeak etortzen ziren, o azaltzen ziren bat batean, eta anai-ordea beti zegoen Kevin izorratu nahian, eta bietako batean, bazen estena bat, baitu egiten duten, ez naiz gogatzen
nun zen, ez nez gogatzen zergatik azaltzen zen baina jabe inglesa batekin edo jotzen zuten buruan, kolortea galtzen zuen eta horrela lortzen zuten Kevin lotzea sila batera, pixkat tortura gogoratzen dira? Wow, que memoria! Arrisku pixkat bai egon zen jabe inglesa horrekin ze benetakoa zen. Benetakoa zen, oso handia zen, pixatzen zuen. Orduan, koreografia bat edo asmatu edo ensaiatu behar izan genuen nola benetan jo gabe, noski, baina nola eman kolpea eta nola mugitu burua irudikatzeko buruan edo jozea da. Eta ni hori pixkaz bai galditu nintzen, pixkaz beldur puntu horrekin, ze benetakoa zen, orduan edo zer gauza gertatu daiteke, gorduri jartzen zea edo nekatzen zea edo, eta igual arriskoa dago pixkat igual jotzeko o gertu egin bateko da. Baina gero oso ondo gelditu zen, oso txukun gelditu zen, así que, bueno. Antzeko mundua suposatzen gauza asko gunituzu, gogoratzen ari pixka iruditzeta zukontratzea adibidez aukeratu bat edo bi obra eta izan nahi dezuna. Wow! Bai, antzerkia munduan, hori nola behatzi urtearekin hasi nintzen, 12 urteetan zehar Zurriola antzerki eskolan aritu nintzen, eta urtero eskolatan kurtso bukaeran emanaldi bat egiten da, gurasoentzako, lagunentzako, eta orduan, karo, 12 obra horiek nolabait ez dira kontatzen. Behin profesional eran hasita, esango duke profesionalki egin nuen lehenengo antzerki obra eta zer izenburuarekin, Dardar produkzioak ekoiztua, eta hori bereziki hori lehenengo izan zelako, eta hori izan nolabait badaude liburuxka batzuk eta zer izenarekin futbola, ez zait futbola gustatzen eta zer RMR-a naiz eta zer eolako badago kolekzio bat nolabait, ez ba. Lehenengo obra hortan hartu ziren 4 edo 5 ipuintxo eta batu ziren denak historia batean. Orduan, 4 pertsonaiek zeukaten ez arazo, ez da delako arazo bat, baizik eta orokorrean edo arraroa eman dezakena, batek RMR egiten dula. Beste bati ez zaila futbola gustatzen. Beste bat, netu batzen hori bertan zeintzu ziren, laurak, baina eta polita izan zen, oso polita ze nolabait bizi osoan eraman, nolabait puntu horretara iritsi nahian, ez? Profesionalki obra bat sortzea egin nahian. Izan daiteke bat, adibidezera, eta beste bat, adibidez, izan daiteke bat esateagatik, lotxagabe, edo sinvergüenzas, hori bi hizkuntzaten egiten genuen, aurrekoare bai azkenean, baina hori Dardar ez bakatu, Baiben konpainiarekin, eta hori berezik esango nuke, da nolabait urte gehien egon naizena obra berdin batekin, eta bezakit 7 urtez edo aritu gera, ez gelditu gabe, noski ezetz, baina 7 urtez aritu gera, eta nik uste beraiek jarraituko dutela, emanaldiak egiten, ez urtero dago sexualitateari buruz eta hitz egiteko ze horri buruz da, barkatu ez dut lehen egitatu, lotxagabe, da hori sexualitateari buruz, nolabait nerabezaro puntutik, hori zalantzak, galdera edo ez, sexualitateari buruz, nola funtzionatzen du, nola ez, normala den sentitzen duguna edo ez, oso polita da, komedia hutsa, eta hori 7 urte zaritu naiz, Oiana Maritorenarekin batera, eta nik uste iritsi dela puntu bat, non bai Oiana eta ni gerala nolabait hasi ginen talde hortako gelditzen geran original, komila askoren artean bakarrak, besteak aldatzen jundira pixkanaka, eta nik uste iritsi dela puntu bat guk ere pixkat apartatuko gerela, eta sartuko dituzte beste bi aktore, suparatzen ez, hori beti dago urtero dago aukera obra hori egin ahal izateko, batez ere Nafarroa aldean. Bueno, bai,
Mira, Eskerrik asko zuri. Eskerrik asko zuri gonbidatzeagatik. Bidaleko diago musu handi bat gure ikustea. Hombre, noski baietz. Ama gente. Eskerrik asko ikusteagatik. Agur! Beste arte!